txiribiton zan nire idoloa momentu horretan ez dakitzen maturtuko nituen, ba, lau bost bat, eta nola, barre gure ematzen ziten, eta nire ba, grina hondina, farre inaraztea zan, esaten nion amaia, mani, haunditan izan edet gizona eta potoloa. Ez que garbin neuken, eszenario bat ikusi orduko berta igo barra neuken, o kamara bat ikusi orduko arpegi imposible guzti probatzen hasten nintzen, osea, baneuken zeo ze barrun esate zitena, nik hau nahi dut eta ni onta dedikau nahi dut. Gehoia urra iso antzerkin hasi nintzen, baina goia koizkortutako namarra maika urtekin. Guatzen naiz Dariofo eta Frank Arramerren funtzio bazala, hitz egin dezagun seksuaz. Nik asko ikasi nuen antzerkitaz, amairu urtekin, eta asko ikasi nuen seksutaz, amairu urtekin gauza asko zeren ezneskinak, eta gauza askotako asko balio izan ziten. Adibidez? Gauza pila bat, itzeitzen zen, funtzio hortan itzeitzen zen, ba, klitorizan estimulazioan inguruan. Karo, zuk amairu urtekin, eta igual gaurrengo geixeko daki, baina nik amairu urtekin gauza asko ezneskin, eta galdetu iten nuen, klaro. Eta, guain, irakaslek esateit, nik gara jartan zenbat izardia eta nontzukin, gara, porque ez da esatea. Bueno, antzerkitzen nahi eta, ba, ahotxa proiektatu behar dezu, edo publiko hori behatu behar diozu, gauza basiko, ez. Zer da klitorizan estimulazioa? Erantzun hori, eta esatu zuen, ostia, ba, galdetu emali maitu, erantzun emalko jot, askotan zaitu, jo, netxea eta amai galdetu. Eta amai galdetzen nion, klaro. Claro, nire helbidean gauza oso ezberdinak egin dut telebistan. Orduan, aktore moduan lehenengo aukeratuko nuke, Martin aukeratuko nuke, zazpi urte zehon zen telesail bat izan zelako, zazpi tempora da gaur egun ezin da esan iaia inun telebistan, ez du aukerarik ematen da ez dute aguantatzen produktuek hainbeste denbora. Hori izan zen nire aurreneko eskola, nire aurreneko trampoline eta nire aurreneko dena, familie. Niko handik Elena eta Pimpixia jaitxe eta ama ditzen diet, osake, nire familie die, amaia iraundegin ere aizpa bezala da. Familie hori izan zen, aurreneko hori mamitan hazi ninduten horre eta asko ikasi nun, baina xoabe. Kariño berezi diot goranei, bost urte, bost zei urteko ume baten personajea da, ze gauzak benetan beste prisma bat egitik behiatzeko aukera ematen dit. Benetan, ze goranen testuak idazten dituenen ere, hoi zuek hor programan sortu zen personaje hoi, eta goranen testuak idaztea zen, eske goranetan doitz, erabat liberatzailea, ze umek beste erabatea behiratzen dute, umek beste erabatea ulertzen dute, eta guzti hoi hortaz kontuatzea izan zen, gero ja, personajea fizikoki sortu behar dezu, baina lehenbizi barrutikan sortzen dezu, eta barrutikan da, aber ze, ze begira da duken ume horrek munduarekiko. Eta ja, fizikoki lortzeko, ba, kaleatea eta behiratu, nola moitzen dian, nola itzeiten duten, nola reazionatzen duten, nola neharretik parrera segundu baten pasatzen dien. Eta hori dena izan zen oso aberasgarria personaje hori sortzea zen nire handiko zurruti zehon. Beste batzuk gertuago daude, ba, zurine adinez ere gertuago dago, eola jaio. Gero Lajaio nik beti esan izan dut, Lajaio, eski nire aizpa da, nire aizpa Lajaio da, aiora da gainean nire aizpa. Eta aio, Lajaio, Lajaio, ba, hola esan, galditu zen. Eta handikan sortu zen, nik etxen ikusietan zerbait alako. Osea, bakalaua tope jarrita, nire etxen kriston nasketa egon da, beti da nik aitxona hartzaile neuken, eta nire aitxona hartzaiek gazta itxezon gauero, etxeko sukaldean. Eta, karo, nik uste nire aitxona, gazta, zumitzen jarri eta marmitekin gutxu, pixkana gaztaiken, eta ondoko kuarton, zeon, nire izpa, bakalau tope jarri eta, orduan, imagineu etxe hartan ze saltxa zeon, karo, sormeneako, kasuela perfektua zen, porque hor sartze zen dena, eta hortikan nik ustez umetako edo gaztetako esperientzitatik zenbat personaje oloratu dien oin ikusten dut. Eta Lajaio izan zen, Lajaio ere da, gozada bat, ze ez doke lotxeik, ez doke komplejoik, nire ez doblakoa da. Eta hor dut, komplejoik ez dauken pertsona bat hain sendagarri eda. Eta gero zurine izan zen hain proposatutako personaje bat. Gaztetxon artean tribu urbanoak eo badute nola baiteko indarra eta pentsatu genuen monozatik ez gotika bat. Eta behak ebere izan du bere evoluzioa. Eta gaztetxoen artean oso ondo hartuta duen personaje bat da, nik grazia ikit, esatzen, jo, gotik bat
prinsipioz hain zuri eta hain hola hilebeltzakin da hilun, ez? Ba, ez, ba, da jendek hartu dio kariño berezi bat eta hor da bile egon diken. Nik beti esan duet eta hor korriente bat baino gehiago daude, batuaren eta euskalkien artean. Ni euskalki zalea morratuen naiz. Ikaragarri gustatzen zaizkit euskalkik. Eta ez dut esaten bakarrik nire euskalkigatik, besteen euskalkiak ere gustatzen zaizkitelako, eta beti nahi dutelako jendeak bere euskalkien hitz egitea nahi. Gustatu egiten zaizkit, aberatsa iruditzen zait, noski batuak egon behar dula, noski hori beste zer gainetik. Eta nire segundaze egoeratan batuan aitzen naiz. Askotan gaztek, ez dakiz zer daukea murun egiten esan nahi zuze, askotan asarratzen naiz. Zautzen ditut gazte asko euskaldunak dienak, eta bere sare sozialetan erdera utxean aitzen dienak. Nik bi hizkuntzatan idazten sare sozialetan hori egia da, bi hizkuntzatako jarraitzailea ditudalako. Baina inoiz ez nuke idatziko erdera utxean, baina eskeen ez naiz gaina aktore ez, ahi, eh? Nire ingurukoak, nire launak, erderaz bakarrik, euskaldunak izan da. Eta esaten duzu, eta zeatik erderaz bakarrik da, ez jende gehiok ulertzeko, bueno, ba, jarri bizkuntzatan, baina jarri zure hizkuntzan ere. Gaztetxon kasuan ez dakiz pasatzen den, kanpoko eragina asko dute, oain konsumitzen dana ere, YouTubeko genero asko erderaz da, orduan, kontsumoak ere bauken ikustet zer ikusi handie, erderaz konsumitzen dutelako asko, ez hainbeste euskaraz, eta ez dakit hainbesteko zer ikusi izango luken euskalkiak erabili izanako, euskara ez hain formala erabili izanak. Nik ustet askotan inkontzientek egiten duten aukera badala, eta gaztetxoenek gaina iruditzen zaielako guaiago dala erderaz aitzea. Eta nik lehengon ikastetxe baten esanien, zer dago guaiago zure herriko hizkuntza aitzea baino,